mentikin nahi ginean lanin, mentin menpe eonta, txotxongilo batzu ginala. Zen mentea nolabait ohartzeko, zu pentsamendu bat dakazunin, nola dakizu zuria dela. Barruan sentituzu ez, barruan entzuntzu, barruan ikusizu, ja. Nola dakizu zuria dela. Zu bakizu barruan konturatu zala. Nola dakizu zuk sortu zula. Ez du eri jakiteko. Askotan eukitzen dut, zuen naizuna, telebistanean anuntzio askotan euten dira. Ez du erik jakiteko, pentsamendua zuria den, oaz. Itu zen neurritan gabiltzan, Eta zure bizitza, zuk esate dutenin urko, edo beste edozein persona bezala da. Pentsamendu bat eukit dugu, eta horren arabera jokatzen dugu. Baina ez dakigu pentsamendu iguria den. Ez dola eri. Man nahi duzun buelta guzia, justifikatu nahi zuen bezala, zure barruan dona zuria deno ez. Ez dakigu. Ez du eri jakiteko. Ez dugu tresnik, hirugarren dimensio hontan ez dugu tresnik jakiteko neurri hortaino gauza asko jakin genitzazke, zure pH-a, zure aragila, zure fisikoki gauzak jakin genitzazke. Bino, zein da kontua hor da. Zure mentearen arabera jokatzen zunin. Hasteko, ez dakizu zure mentearen kontua den. Ez dakizu zure kontua den, eta zu nire zela, edozein bezala, momentu hortan manipulatua za zure mentearen gandik, edo mentearen gandik, horretzeko dugu. Zein da proposamena. Eakutsi mentiri zure atal bat dela, eta zuk erabakitzen zula. Eta bea zure zerbitzura jarrata dira. Nola? 5 zentzu jugu, gehi 6. Sena edo intuizioa. Babitu. Bista, ikusmena ikusiko. Hoi erabiliko dugu, mentikin nola landu jakiteko. Nik elantan noz, hemen ikusten duten guztitik zer da gehiena gustatzen zaidana, eta pak, ja ikusi du. Eta hortaz gain zer da gehiena gustatzen zaidana. Azkarra da, lokalizatzeu azkar zuri gustatzen zaizu noi. Hola hoitzen bazu mentea, nolabait mentea ulertuko zu denborakin dela zure lagun, ez da nola esan, inor mindu gabe, zure maskota bat bai dezela, zure laguna da, zu maia zakiu eta zu babestu nahi zakiun zure atal bat da. Eta ordu, zuk lana jartzen bai ozu, beak ikaragarri prestengo daiteko. Ez bai ozu lanik jartzen aspertu jena eta ordu, beak nahi du nahien bukatuko zuzuk. Ikusmenakin indugun bezala, entzumenakin, hemen entzuten duten guztitik zer da gehiena gustatzen zaidana. Oda proposamena, gehiena gustatzen zaidana, adibide bat da, izan txek zer da gutxina gustatzen zaidana, baina orduan zure egoera ez dakit nola geldituko den, proposatut. Gehiena gustatzen zaidana, entzutia zer da. Eta pak, agian isiltasuna da. Hemendik ordularian tik-tak, tik-tak hoi entzute dut, gustatu daki agian tik-tak soinua edo tik eta tak hoien tartin non sonien, ez dakit, norbea bere gustu kontua, oso personala da. Bino, nire mentea horta do, entzutea do, eta kanpun bada da beste soinu batzu bino, ez jo arreti jartzen. Nire arreta jartzauten hoi amplifikatzen da, mentea, do, tik-tak horta. Era berin, hemen ikutu nezaken guztitik edo, ikustauten guztitik edo, berez da taktu, ukimena. Ukitu nezaken guztitik edo somatu nezaken guztitik zer da gehina gustatzen zaidan eta errenion horta. Eta hortu netzaude, menteak hau esan dit eta horrek ezakitze, ez zaude horta, beste entretenioak azu mentia, hau da, onura, alboko onura, berezi du. Aipatu jogu ikusmena, entzumena, okimena, usaimena, hemen usaitzen duten guztitik zer da gehina gustatzen zaidana. Eta hortaz aparte zer da gehiago gustatzen zaidan, eta agian ez usaitzen ez dakiz zergatik, imaginatu, irudikatu ez, lehio batek ze usaimen eukidezaken.
kristalak aber, eta saiatu hortan uki zure arreta hortan zentratuta hor ez da beste alde bartetik arpa jotzen. Bai? Bostentzuak, ikusmena, entzumena, ukimena, dastamena, hemen, dastatu nezakenetik, folio batzu jutu momentu, seion reakzionatzen dugu, seio oso azkarra da mentea, oso azkarra. Nio, lanin jarri berrakaz. Bale mazut, poliki bea konturatzea, zu zala erabakitzen duna, eta bea erabakioik erraztu edo laguntzen duna, alegia.